Euskal persoen eskubideen alde lan egiten duten eragile egitea. Asko baiko eremu ideologiko eta profesionaleko pertsonak gara. Egiazko bakea, egiazko bizikidetza lortzeko urratsak egin nahiak bazen gaitu. Azken urtean bezala, Euskal Herritik lanean jarraitu behar dugu denok. Etxerako bidea, legeak dioen aldarriak gauza da. Irudia moda dugu, ez dugu nabari behar jara, baina ez diek erakutsi duten bidea jarraikiz, etxera bidea gertu mezua egia bihurtzen hasteko behar. Irudia bazter horrokara eta dinai dugu, denok banera ezan dugu. Etxerako bidea oztopatzen duten esan dugu esten neurriei amaiera emanek. Elkarrekin bidea egiten jarraitzeko, larun batean, Bilbon egingo den mobilizazioan parte hartzen zuen egin egin zuen. Denon artean, lortuko du. Eskerrik asko.